Egunon sintonia honegaz, hezkuntza tartea. Aste honetan Bilbon geratu gara, Artxandape ikastolara joan gara hezkuntza tartea egitera. Ikasle eta irakasleekaz solasaldian egon gara eta hainbat kontu ezagutu doguz. Haur hezkuntzan daukien errutinea ezagutu dugu. Ikasleen emozioaren kudeaketea be ezagutu dugu. Hainbat kontu. Ahazteko Itxaso Legarreta Etxebarria, orientatzailea eta DBH-ko ikasketa buruagaz egon gara. Eta berak azaldu deuzku, zelan kudeatzen daben ikasleen emozioak zelan kudeatzen dabezan. Beitu guretzako ikasleen emozioen kudeak eta egoki bat egitea oso garrantzitsua da. Uste dugulako gainera emozio egokietan egonik, akademikoki ere asko hobeto joan aldirela. Orduan, apurtzu bat saiatu ginen ikertzen eta zelako metodologia desberdinak zeuden eta topo egin genuen bekekin. Bek dira sigla batzuk eta esan nahi du vinculación emocional consciente. Orduan, hortik hasita, hasi ginen lehenengo irakasleen formakuntzarekin, azkenean metodologia honekin egiten duzuna da irakasleek egiten dute lanketa pertsonal bat, ikusteko ze emozioetan dauden, eta beraiek emozio egokietan daudenean ikasleen emozioak eraldatzeko gai dira. Orduan, horrek sortzen du ikasteko klima egokiak. Eta klima egokirik ez egotekotan, irakaslea gai da hori detektatzeko eta buelta ematen saiatzeko. Eta hortik abiatuz, errazago egiten zaigu, ikasle batek edozein arazo daukanean aurre egitea arazo horri eta azkarrago, modu azkarrago batean. Orduan, hori da apur bat guk erabiltzen dugun metodologia. Gero ni orientatzaile bezala, beti nago irakasleen atzetik eta ikasleen atzetik, behar duten momentu oro, edozein zalantzaren aurrean edo dena delakoan, hor gaudela ikusteko. Bek proiektua nik uste dut orain 6-7 urte edo sartu zela ikastolan, eta orduan gitzika irakaslego osoa formatzen gaude, gaur egun 70% edo formakuntza jasota gaude, eta helburua ez da bakarrik irakasleak formatzea baizik, eta ikasleekin presentzia daukan edozein agente. Hau da, bai begiraleak, bai hezitzaileak, mundu guztia jakitea zertan ari garen lanean, eta nola nahi ditugun hezi ikasleak. Beste alde batetik eta lehen aurreratu dugunez, aurrezkuntzako errutinea ezagutuko dugu. Ane, aurrezkuntzako tutorea eta Gorane Galarzaren eskutik aurrezkuntzako tutorea be bada. Ane eta Gorane daukagu hemen, Ane, egunon. Egunon. Zu, nor zara, konta iguzu? Naiz aurrezkuntzako tutorea, 4 urteko gelanago orain, aurten, eta ikasle ohia ere, ikastolakoa. Ni Gorane Galarza naiz, aurrezkuntzako tutorea ere, 5 urteko gelan, oin 2 urtera arte ere zuzendaritzako parteide izan naiz, eta ikasle ohia. Beraz, hemen gauz bigarren etxean, bezala. Bai. Eta zer da azalduko dozuena? Zein da aurrezkuntzan egiten dozuen errutina? Bederatzetan sartzen dira umeak eta goizan egiten dugu goizeko rutina, korron sartzen dira eta makinistak egiten du bere lana, zerrenda pasatu, eguraldia esan, menua, gero goizetan kontatzen dugu ipuina edo dator edagokiguna eta garrantzia handia ematen diogu makinistaren lanari edo protagonismoa ematen diogu ume horreri egun hor. Goizetan ere euren bila ateratzen gara kanpora harrera egitera, irakasle guztiak, irakasle bakoitzak bere talde hartzen dau eta barrura sartzen gara eurekin. Lehenengo gauz egiten dutena da atondu, berokiak notore eta txirekina prestuta, danak prest daudenean eta
girolasei batetan, hasten gara goizeko rutina. Gero importantzia handia ematen diogu ere, saiatzen gara, bai irakasleak eta familiarekin kontaktu oso hurbila izatea, eta hori gurasoek ere asko eskertzen dute. Hori eta gero gure oinarria lan egiteko modua esango dugu batzen duena proiektua da, proiektuka lan egiten dugu 2 urteko gelatik 9. laugarren mailara arte. Egia da, ardatz komuna daukagu HH eta LH, gaia berdina dana eta gero jorratzen dana, desberdina izan maila bakoitzean. Baina, 2 eta 3 urteko geletan garrantzi handia ematen diogu emozionalki, emozioen arlo horreri, maila guztietan, baina 2 eta 3 urteko geletan batez ere. Orduan, eurak bai lehenengo 3 hilabetean, egokitzapena dagoenez, ez dute proiekturik egiten. Badakigulako edukia barnatu izateko lehenengo gauza zituta egon behar dana dela emozioak edo norbera. Eta gero horrez gain, proiektu ez gain, badeko guz beste proiektu batzuk horrez kanpo geratzen direnak. Matematika, iaz hasi ginela Innobamatekin, eta irakasleak oso pozik gaude ikusten dugulako, matematikak barreratzen dituen arlo guztiak lantzen direla, eta umeek gai direla, horiekin lan egiteko, eta horrez gain bai sakea. Sakearekin, Goranek esan duen moduan, 4 urteko gelatik hasten da, eta gero doa 6. mailara arte, LH-ko 6. mailara arte. Orduan, oso onuragarria da umentzako, txandak errespetatzen dakitelako, edo ikasten dutelako, eta kokapen espaziala, eta olako gauzak. Goranek azaldu duen bezala, proiektuetan, proiektuak bukatzen direnean, gurasoak gonbidatzen ditugu geletara, eta haien proiektua ikasi dutena aurkezten diete gurasoei. Orduan, horrela dakite zelan ibili diren ikastolan, zer ikasi duten, eta haientzako oso onuragarria da, eta oso esperientzia polita. Horrez gain, egia da, hartzen da ikastolan, hasieratik argi geneukan, zelan gure sendotasun badala familiekin dekogun harremana. Egunerokoa dala eta estua. Eta hori zaintzen saiatzen gara. Eta maila desberdinetan, esperientzia desberdinak egiten saiatzen gara. Familiak gelan sartuz, eta, gustatzen zaigulako familiak ere ikasketa horren parte izatea. 2 urteko lan hasten da, eta gurasoa gonbidatzen ditugu ipuin kontalari izaten. Aste bakoitzean familia badator ipuina kontatzera. 3 urteko geletan familia hitz egitera. Eta orain ja, 6 urte edo, hasi ginen goiz bat gelan ospatzen. Familia gonbidatzen dira, 9-etatik 12 arte goizeko ordutegian gelara sartzen. 5 etortzen dira, orduan hori egiten da 4 eta 5 urteko geletan aurrezkuntza, baita eleatzen, uste dute 2. eta 4. mailetan. Batutaz banago. Eta 5 datoz, espazioa, obrarekin desberdina da, edo hori, konpontzen edo konpontzen saiatzen ari gara, baina egia da, 5 gonbidatzen ditugula. 4 urteko gelan egiten dira, egiten da birritan, 2. eta 3. hilabetean, eta 5 urteko gelan, lehenengo 2. eta 3. hilabetean. 5 datuz, eta horrela ziurtatzen dugu, familia guztiak etortzeko aukera daukaten. Eta, familientzat, hasieran guri kostatu zitzaigun apurtxo bat, lotxa eta gauza hori gainditzea, baina egia da superonuragarria dela, ze familiak gauza bat da zu kontatzen dozuna edo ikasleek etxera kontatzen doazena, baina beste gauza bat da ikustea benetan. Eta onuragarria da guztiontzat eta ez dira. Matrikulaziorako ere batzar presentzialak egiten hasi gara, individualki, eta datorren 2 astetan ate irekiak ere egongo dira, animatu zaitezte ikastola ikustera, eta gure espazio berriak ere ikustera eta bizitatzera. Obra galante dituzte. Bai. Horretan gauz. Ikusita genuken ikastetza ikusi genuen metodologia horrela eramateko,
egokia zala obra egitea, eta, bueno, proiektu aurrera doa. Eta gogotxu. Eskerrik asko Ane eta Gorane. Zuoi, eskerrik asko. Utxera etortxagatik. Hainbat kontu, gero be gogoratu behar dugu gure Instagram eta TikTok profiletan, abildua Bizkaia irratia izenagaz, ikasleekaz egindako grabaziotzua ikusgai eta entzungai egongo dala, astelenetik aurrera. Eskerrik asko ikasle, irakasle eta zuzendariari, mila esker eta hurrengo ikasturtera arte.